Egun hone guztioi, abenduaren bata da hilabetea estreinatzen ari gara eta behintzate eguraldi egonkorra daukagu aurretik. Adi une honetan oraindik izotz puntu bat daukagulako Euskal Herriko barnealdean eta belainoari ere bai Arabako lautadan giro oso itxia izango dugu. Datozen orduetan ere bai, eguerditik aurrera pixkanaka belaino hori saretuz apurtuz joango zaigu. Gainontzekoan giro argitsua, goi mailako hodeiekin, zerua zertxo baite zuriska daukagu, hego haizearekin, termometroek goraka egingo dute ipar isuri aldean. 16 iritsiko gara esate baterako Bilbo inguruan, Donostian kostaldean 15, 13 Baionan, 12 Maulen Lestarren, eta barne aldean, giro freskoa hego haizeak ez du epeltzen, eta 10ko beroena izango da Gasteizen, Iruñan beste horren beste eta Tuteran ere 10ko beroena izango dugu, beraz Euskal Herriko barne aldean giro freskoa gaurkoan ere bai.